alde batetik nola ez, errespetatzen dugu igual zure erabakia, noski, normal izan behar duen bezala. Baina, bai, orain zan indezun hitzartze honetan, ikusi da pixka saiatu zela konpontzen, eta, hori eta pozten naiz, barkamena eskatzen hori eta jarrera hori izatea. Baina, renuntzia aurkeztu zen egunetik gaur arte, gure ustez, ez da formatan behintzat, ez da bat ere egokia izan, eman diren azalpenak direla medio. Bai, hor ikusi dugulako, modu batea edo bestea, nolabait norbere arduretatik ihes egiteko ahalegin bat egon dela, eta ardurak udal honetan lan egiten duten pertsonen bizkar utzi diela, eta publikoki eman diren azalpenetan. Gure ustez, urte hau ideia galdutako urte bat izan dela. Ikusten nahi gara, nolabait bigarrenarentzako herri proiekturik daukan udal gobernu bat nagusian egon gehala. Baita ere, esan nahi duguna azken eskaera bezala, kasuntan Bilagunako eajko udaltaldeari, Bilagunatarrek alkate bat merezi dutela, eta nahi dutela. Eta Bilagunatarrek ez duketela ulertuko Bilagunan alkatea ez Bilagunatarra izatea. Bilagunan ez da egon Bilagunatarra izan alkaterik, eta ala izatea nahi dugu.